Kaixo eguerdion guztioi, hemen elkartu gera Zarauzko udaletxeko pleno aretoan, San Pelaio bezperako ekitaldi berezi horretan izena eman dezuten guztion arteko zozketa egiteko. Esan behar, 100 zenbaki aukeratu behar ditugula, ez ditugu 100 zenbaki aterako, baizik eta 145 aurkeztu zerate, edo behintzat zuen eskaera luzatu dezute aste honetan zehar, eta zenbaki bat aterako dugu, eta zenbaki horren ondorengo 100 izango dira deituko zaituztegunak banan-banan ea etortzeko asmoa daukazuen edo gonbidatzuen lagunarekin etorriko zeraten edo banaka edo zehazteko bakoitzaren egoera banaka deituko zaizue. Esan behar ekitaldi hau San Pelaio bezperan gauerdian ospatuko dugun ekitaldi berezi horretarako, deituko zaizuela ze ordutan etortzeko eta guztia zehazteko. Danborra da berezia antolatu dugu Zarauzko elkarte gastronomikoekin, aurten horrela behartuta gaude ospatzera aforo kontuak medio, eta besterik gabe zozketari ekingo diogu, hemen daude 145 zenbaki horiek, eta eskatuko diogu hemen nahiari, etorri, eta nastu egin, eta bat aukeratu, oso ondo, eskerrik asko, eta da, 62, 6, 2, 0, 6, 2, 62. Hirurogeita bi zenbakitik aurrerakoak eta 100 osatu arte ondoren batetik aurrekoak izango dira deituak datozen egun hauetan gonbidapena jasotzeko San Pelaio bezperako ekitaldi honetarako. Prest? Egin beharrekoak egin da, eskerrik asko da noizuen arretagatik, eskerrik asko nahia laguntzeagatik, eta ongi izan. Etxo?